Bideo honetan, lehenengo moduloko geologiako laugarren gaia, uraren gaia, azalduko dut, azpimarratutako apunten bilduma oinarri izan da. Uraren konposizioa, ezaugarriak eta propietateak. Uraren konposizioari dagokionez, ura lurrean dagoen elementu oso ugaria da, eta molekula osatuta da. Molekula horiek bi hidrogeno molekula eta bi hidrogeno atomo eta oxigeno atomo batek osatzen dute. Ura gure planetan hiru egoeratan aurkitu daiteke. Likidoa, solidoa eta gasosoa. Urak ez dauka ez zaporerik, ez koloririk, ez da usainerik ere, eta ezinbestekoa da bizitza aurrera eramateko. Bi ezaugarri nagusi egoeraren arabera, izozte puntua 0 grado zentigradokoa da, ura temperatura horretan izotz bihurtzen da, solido bihurtzen da. Eta gas bihurtzeko temperatura, erabat gas bihurtzeko temperatura, 1 grado zentigradokoa da. Hori, atmosferaren presioarekin aldatu egiten da. Gero eta altuago egon, irakite temperatura bajuagoak. Naturan, ura disolbatutako sustantzia askorekin nahastuta egoten da. Horien artean, airea, adibidez. Horrek adibidez, ahalbidetzen die arraiei arnas hartzea, uretan disolbatua dagoen oxigeno hori hartu dezaketelako. Ura hotzarekin oskurtu egiten da, baina bakarrik 4 grado zentigradora iritsi arte. Hortik aurrera kontrakoa gertatzen zaio. Ondorioz, horregatik izotz geruzak flotatzen dute goian. Izoztutako ura dago, izotza, eta behan ur likidoa. Ura, nahiz eta kontrakoa pentsatzen den askotan, ez da elektrizitatearen eramaile ona. Ura purua. Beste sustantzia batzuk dituenean, bai bihurtzen dela eroale. Temperatura aldaketa bortitzak erregulatzen ditu bere temperatura aldatzeko, bai berotzeko, bai hozteko, denbora asko behar izaten duelako. Eta horrek egiten du, kostaldeko zonaldetan klima xamurragoa. Ez da horren muturrekoa. Ura oso disolbatzaile ona da. Egoera aldaketak, esan bezala, ura, bai solido, bai likido, bai gaseosoa izan daiteke. Eta hori egoera aldaketak dituelako. Zertan datza egoera aldaketa batek? Bere partikulek daukaten mugikortasunaren arabera. Gas dagoenean, bere molekulak mugikortasun handiagoa daukate. Txikixeagoa, likidoa denean, eta ez dakate mugikortasunik egoera solidoan daudenean. Gorputz gaseosoek ez dute ez forma, ez volumena mantentzen. Beraien partikulak erabat mugitzen dira. Likidoek ez dute forma mantentzen. Eta solidoen kasuan, ez dute ez forma eta volumena mantentzen dituzte. Egoera aldaketak guk ikusiko ditugunak beroaren eraginak dira. Beroa eman edo beroa gutxiago izatearen eragina. Eta izan daitezke progresiboak eta erregresiboak. Hemen eskema bada. Temperatura eman da, solidoa likido bihurtzen da, temperatura gehiago eman da, likidoa gas bihurtzen da. Temperatura gehiago eman da, temperatura jaitsita, kondentsazioaren bidez, likidoa lortzen dugu erdez, eta oraindik gehiago jaisten bada, likidoa solidifikatu egiten da. Tarteko egoeratik pasagabe ere badago aukera, gasetik zuzenean solidora, edo solidotik gasera. Aurrerago berriz azaltzen dira hauek. Aldaketa progresiboak dira, beroaren eraginez, beroa emanda sortzen direna. Fusioa, adibidez. Beroaren eraginez, solido egoeratik likido egoerara pasatzen denean zerbait. Fusioa,
beroan eraginez, solido egoeratik likido egoerara pasatzea izango da. Beroak izotz partikulen mugimendua azeleratzen du, urtu eta hor bilakatzen direlarik. Lurrunketa, beroaren eraginez, likidoaren gainazeleko partikulak gas bilakatzea. Bakarrik gainazeleko. Hori temperatura arruntean ja gertatzen da. Bero asko aplikatzen dugunean, 100 gradora iristen geanean, ur guztia lurruntzen da, eta kasu horretan daukaguna, irakidura da. Sublimazio progresiboa, beroaren eraginez, egoera solidotik gaseosaera pasatzea da. Bitarteko egoerarik gabe. Urretatik, egoera likidotik pasagabe. Irakidura, lehen aipatu bezala, partikula guztiak likidotik gasera pasatzea izango litzateke. Eta esan bezala, uraren irakite temperatura, 1 grado zentigradokoa da. Aldaketa erregresiboei dagokienez, temperatura gutxiago dagoenean sortzen dira, pozten denean. Sublimazio regresiboa izango litzateke egoera gaseosetik zuzenean egoera solidora pasatzea. Solidotzea, likido egoeratik, solido egoerara aldatzea. Eta kondentsazioa, gas egoeratik, likido egoerara pasatzea. Hidrosfera uraren zikloa. Nola sortu zen ura? Hasiera batean, lurrea sortu zen. Eta gero, ondoren, lur barneko, lurrean dagoen ura. Hasiera batean, lurreko temperatura oso altua zen. Gainera, atmosferak ez zuen ez babesten, ez zuelako atmosferarik, meteorito eta beste gorputz asko egon ziren. Gainera, gainazalean, sortzen ziren kanporatzeak, lurrun kanporatzeak, ere ura sortu zuten. Eta ur guzti hori hasieran beroa dela eta ez zegoen egoera likidoan dena gasa zen. Temperatura hazten joan zen heinean, ura, lurrun hori kondentsatu egin zen, ura sortuz eta euria eraginez. Horrela, sortu zen ur likidoa lurrean. Lurrean dagoen ur gehiena, ur gazia da. Dagoen ur gezaren gehiena, izotz eta urpeko ur moduan da. Kontinente gainean eta atmosferean dagoen ura, nahiz eta gutxiren, oso garrantzitsua da bizitzarako. Uraren zikloa, hidrosferako elementu desberdinen artean urak egiten duen ibilbidea deskribatzen du. Lurrunketa, prezipitazioa eta jarraikortasunari esker ura etengabe dago mugitzen. Mugitzen dagoen bitartean, ura egoera batetik bestera pasatzen da. Solidotik likidora, likidotik solidora, aldaketa guztia egiten dira. Prozesua laburki hola da. Eguzkiak itsasoan dagoen eta ozeanetan dagoen eta ibaietan dagoen ura berotzen du, eta zaleko ur hori lurrundu egiten da, atmosferara igoz. Gero, hodeiak sortuko dira. Hodei horiek eskualde hotzeagoetara iristen direnean, temperaturaren eraginez, lurrun hori kondentsatu egingo da, likidotuz. Eta likido hori, ura, gravitatearen eraginez, lurrera eroriko da, prezipitazio moduan, bai euria, bai elurra izan daitekelari. Ur hori erortzen denean, glasiarretara jun daiteke edo ibaietara jun daiteke, eta ibaietatik jun daiteke itsasora, beste parte bat lurrazpira sartu daiteke, eta besteren bat landareek xurgatu. Eskema zehatzagoa hemen dago. Hemen dauden irudi hauetako zenbakiak gero azaltzen dira hemen behan. Orduan, bat puntua,
prezipitazioa. Euria edo elurra egitea. Hodeiak atmosferan zehar desplazatzen dira, orokorrean itsasoaldetik barnekaldera. Eta temperatura lurruna bihurtzen denean, prezipitazioa sortzen da. Edo txingorra, edo elurra. Infiltrazioa, hau izango litzateke, bigarren puntu hau, egin diren prezipitazio horiek ur-azpira sartzea. Lur-azpiko ur hori hor gelditu daiteke ur iturri bat izanez, edo kanpoaldera atera itsasorantz joanez. Transpirazioa, landarek eta beste forma vegetal batzuek lurreko ura hartu eta hor lurrun moduan iraizten dute. Ez da ez ibaietara, ez lur-azpira pasatzen, zuzenean landareetatik berriz ere atmosferara dijoa. Erortzen den, prezipitazio moduan erortzen den uraren parte bat azalean gelditzen da, ibai, lakuetarantz. Eta itsasoetara iritsiko da berriz ere. Lurrunketa ibaietan, itsasoetan, ozeanoetan dagoen ura, beroaren eraginez, lurrun egingo da, gas bihurtuko da, eta ur hori, gas bihurtu den ur hori, atmosferara bueltatuko da. Eta, seigarren puntua, atmosferarekin kontaktuan, ur lurrun hori, gas hori, likido bihurtuko da, eta berriz ere, lurrera du. Hori izango litzateke, ziklo guztia. Euria egin, euri parte bat azpira pasatzen da, beste parte bat vegetazioak jasotzen du, eta berriz ere, lurrun bihurtzen da, parte bat kanpoan gelditzen da, eta hori itsasora dijoa. Itsasoan, ibaietan ere, lapotan ere noski, temperaturaren eraginez, lurrundu egiten da, lainoetara joanez. Eta laino horiek, gas egoeran dagoen ur hori ostean eta likido bihurtzean, berriz ere, lurrera erortzen dira.